Eta orain zuekin Jon Argintzona. Politikan jarduteko behar diren gaitasunak denok daukagu buruan. Denok ezagutzen dugu sendotasunez, berba apainduz eta elegantziaz, indarrez, ideiak azaltzeko ahalmena daukien pertsonek. Euretariko batzuk gainera, militantziaren, koherentziaren, lidergoaren pisu simboliko berezia gehitzen dautzoez ahalmen horrei. Eta horietariko batzuk oraindik, Estadu Espainiarraren eskuetan preso jarraitzen dabe. Zera nahaztu euskal preso politikoak eta erbesteratuak. Dudabarik horrelako pertsonak, abere politikoak, beharrizkoak dira. Gurean ere, politikagintza neurri handi baten plazan egiten dalako. Baina pertsona horien balioa eta beharra onartuz bakarrik ez azpimarratuz. Amaiurren ez diela eurak garrantzia daukien bakarrak esan behar dut. Garrantzitsuena ideiak dira, batzen gaituzten ideiak, eta askatasun asmoa. Hoiek osatzen dabe, martxan iminidan makina geldiezin honen motorra. Ez gara menpeko erakunde eta eskumenekin bakarrik konformatzen. Beste herriekin batera, solidarioak izanik, gure herriarentzat lan egin nahi dugu, baina estaduak daukiesen beste herrien ahalmen eta eskumen berdintzukin. Datorren hauteskunde egunean, hilaren 20an, 450.000 lagunen borondateak batuz, hurrengo egunetan kopuru bera gaindituko duen indarra osatzeko. Horregaitik niri tokatu jata hemen zuen aurrean egotea, baina nire ordez, berdin-berdin, beste batek ardura bera hartu leike. Ni hemen espanengo, beste baten ahotsa altzatuko zan aldarrikapen berberak egiteko. Eta horregaitik, Euskal Herriko historia iraultzeko, gora Amaiur! Gora! Euskal Herriaren etorkizuna beste parametro batzuetatik eraikitzearen beharra gero eta nabarmenagoa da. Euskal Herriak aldaketa behar du, termino politikoetan eta sozialetan. Erabaki politiko eta ekonomikoen oinarrian herritarren borondatea kokatu behar da. Demokrazia integrala behar dugu, herria eta herri interesak izango dituena oinarri. Bestelako jendarte eredu bat eraikitzeko zubia izan nahi du Amaiurrek. Justizia sozialean eta aberastasunaren banaketan oinarriturako ereduranzko zubia. Eta orain, zuekin onintzaen beitia. Gora Euskal Herria askatuta! Ezer baino lehen, zorizonak zueri, Sopelostarrei eta Euskal Herri osoari. Aspaldiko partez, inpugnaziorik bako hauteskundeak egingo dira Zemendiaren 20an. Eta hori, zueri eskerrak izan da. Euskal Herriak irabazi egin dau legez kanporatzen kontrako eta eskubide zibil eta politikoen aldeko borroka. Eta hori, herririk herri zuek egindako beharragatik lortu da. Baina asko gelditzen da egiteko oraindik. Eskagoz egoera idealean eta gitxiago egoera normalean. Ondino, sektore politiko zabalagagoz legez kanpo eta jasarpen poliziala kanpaina honetan behikusi dugu Amaiurreko hautagai batzuen kontra. Gaur egun ondino, erronka handia da guretzat normalizazio politikoa eta gauza asko, lan asko egin behar da lortzeko. Mezu hori zeroango dago Amaiurren Madrilera. Euskal Herriaren eta Euskal Herritar guztien eskubideen aldarrikapena eta defensa. Euskal Herrian aro politiko barria zabaldu da bai, eta behin betirako bakea zein konponbide demokratikoan sakontzeko aukera itzela daukagu aurrean. Aprobetxau egin behar dugu, horixe da Amaiurrek Madrilen aldarrikatuko dauena. Herri honek bizi dauan gatazka politikoa gainditzeko aukera ezin dugula galdu, aprobetxau egin behar dugula, hori zorde utzegue gure aurretik joan diranei eta gure atzetik etorriko direnei. Horretarako, Euskal Herriari eta Euskal Herritarrei jagokuzan eskubide guztien defensa egingo dugu eta gatazka historiko hau gainditzeko oinarriak eroango duguz Madrilera.
Badakigu oinarri horrek zeintzuk diran. Alde batetik Euskal Herria bera nazio moduan aitortzea eta nazio horri gureari Euskal Herriari jagokon erabakitzeko eskubidea be onartzea. Eta orain egunokaz EAJ hasi da esaten amaiurreko ez daukagula programarik. Horri txubi bakarrik daukagu zala idatzita. Bueno, nik 3 ekarri dodaz, letra hundizen ekarri doteta. Hemen ez do jakin hain beste argi egongo danik. Horri txubi bakarrik daukagu zala gure programan. Eta egia da, ez daukagu programarik idatzita behintzat horrietan eta horrietan. Gure programa zuek zarielako. Gure programa Sopelan dago, gure programa Algortan, Berangon, Bergaran, Gernikan, Donostin, Gasteizen eta Iruñan dago, baita Maulen eta Baionan be. Gure programa Euskal Herria da. Eta ez dudarik euki, azaroaren 20an argi eta garbi ikusiko dela, Euskal Herrian autodeterminazioaren aldeko gehiengoa badagoela. Orduan bardin izango deusku, Rubalcaba edo Rajoidan Espainiako presidentea. Guk ez daukagu horreri begire egon beharrik. Eurek izango die, guri entzun beharko deuskuenak. Eta behin betiko onartu beharko dabenak hemen badagoela herri bat, 7 probintzikoa hizkuntza eta kultura eta guzti mendeetan iraundauena. Eta gu garela, herri hori eta gure etorkizuna erabaki egin behar dugula, geuk. Danon artean egin beharko dugu hemendik azaroak 20 arte. Eskuz esku, ahoz aho, etxez etxe, tabernaz taberna, gure proiektua zabaldu eta botoak batu. Eta 21etik aurrera zubi gehiago egingo doguz. Euskal Herritik orainetik etorkizunera eta kartzeletatik etxera zubi handi bat, Euskal Herri euskaldun eta buru jabera. Bete hautestontziak independentziaz eta euskaraz, eta bota Amaiurri bildur barik. Gora Amaiur! Gora! Biba zuek!